Ongi etorri zera batera, programa bat non dado batek jokalarien etorkizuna moldatu al dezakeen. Gainera, Euskal Herriko txoko paregabeak ezagutzeko aukera izango ditugu. Proben bitartez ere Euskal Herriko ohiturak ezagutuko ditugu. Partaideek haien lotsak kendu beharko dituzte, izan ere, herritarren laguntza beharrezkoa izango da. Batzu baino lehen, a ber, guasa. Bode. Bueno, bueno, bata tokau da. Ez? Eta akigunez, bata galdera bada. Borgarrena da, komodin. Arian. Komodin? Bai, bota mazendu gehiago. Oh, galderia. Mu, Arian, nire katokatu zaiz. Bale. Erreza da, eh? Zein da, Aretxabaletako mendizale famatuena. Asmartu behar duzu, nor den, Julen Guerrero. Ez badakizu galdera, bi minutu dauzkazu. Topatu bat eman. Galdera. A ver, gauza, galdera bat bakarri da, eh? Nik iparet mimika bat, Epa, barkatu, bakitzu zein da ere nego Aretxabaletako mendizale famatua? Hauak, Dani? Ez dakit. Ez dakit zu? Baina, zirazko, Herrero? Bai, oso ondo! Zirazko, mila esker! Bai, bai. Gure nori da zintu. Ah, bale, dik, eh? Mila urazo, zuria bera.